Elkartaratze jendetsua eginda Oronozen lanbide eskola berriaren alde. Nafarroak zorra jaitsi du duela 13 urteko baloretara arte. Atzerrian dauden Nafar komunitatek badute dagoeneko beren ordezkaritza eta partaidetza organoa. Nafarroko gobernuak Martiko enpresak berrikuntzaren eta nazioartekotzaren alde egindako apustua nabarmendu du. Nafarroko patxaranak 3 erretirodun aintzatetsi ditu Basaranaren loraldiaren 4. jaian. Hurrengo ekomerkatua datorren apirilaren 5 izango da. Nafarroko elikagai ekologikoen merkatua Iruñeko autobus geltoki zarrean izango da. Baztango osasun plataformak elkartaratze eginen du asteazkenean apirilaren 2. Elkartaratze jendetsua egin zen asteburuan Oronozko lanbide eskola berriaren alde. Plataformak adierazi duenez hamarkada bat baino gehiago da Baztan bidasoa lanbide eskola bateratu erreferente indartsu eta euskaldun bat aldarrikatzen ari dela. 2015an Nafarroko Parlamentuko Hezkuntza Batzordeak Elizondoko egoera tamalgarrian zegoela adierazi bazuen 2025an erran dezakegu egoera jasanezinan dagoela. Modu berean, berako Tokionako zikloetan ere ez da inbertsio esanguratsurik egin. Horrek adierazten du Nafarroko Hezkuntza Sailak Baztan bidasoko lanbide heziketa 2. mailako bezala tratatu izan duela. Gaur mobilizazioa ditugu Baztan bidasoako herritar guztiak, proiektua, lanbide eskola berriaren proiektua momentu larri bat bizitzen ari delako, izan ere otsailerako hezkuntza eskaintza berria adostua behar zuen egon. Eskualdetik 2. proposamena otsailaren 18an egin zitzaion hezkuntzari eta atzora arte erantzunik ez genuen eduki. Eta hezkuntzak esan zigun otsailean itxi behar zela eztabaida hori, zeren martxoan proiektua lizitaziora atera behar zuen baldin eta 26erako obrak hasiko balira. Gaur da eguna, oraindik ere lizitazioa atera ez dena, proiektuaren berri ez duguna, eta martxoa akaberan gaude. Espainiako bankuak astelehenean argitaratutako datuen arabera, Nafarroa da zor barne produktu gordina ratiorik txikiena duen autonomi erkidegoa, 10%ko txiru, eta 2.745 milioi eurorekin. Hala jakinarazi die Davidei Jose Luis Arasti Ekonomia eta Ogasun Kontseilariak eta nabarmendu du berretsi egin dela etorkizuneko belaunaldiak jaso duten zorra murrizteko konpromisoa eta foru gobernuak belaunaldien artean irekitako elkartasuna. Hurrengo autonomi erkidegoa Kanaria 11,4 puntu bat baino gehiago lortu ondoren, Espainiako bankuak foru erkidegoa jarri du sailkapen horren buruan. Izan ere, Euskal Autonomi erkidegoa 11,6 eta Madrilgo erkidegoa 11,2 3. eta 4. postuan daude hurrenez hurren. Datu horiek Standard Poor agentziak Nafarroari autonomi erkidego baterako kreditu kalifikazio handiena eman du eta astebetera iritsi dira herrialde subiranoa baino 2 maila gorago eta horrek Kontseilariaren iritziz Nafarroak arlo ekonomikoan duen indarra eta kaudimena berresten du. Arasti kontseilariak gogora ekarri nahi izan du zorraren kapitulu hontan kudeaketa duen garrantzia, horrek posizio abantailatsu eskaintzen baitu Espainiako gobernuarekin etengabe mantentzen ari diren finantza arloko negoziazioetan. Nafarroa estatu hitzarmen ekonomikoak markatutako aldebideko harremanaren esparruan. Nafarroko gobernuak kanpoko Nafar komunitaten kontseilu eratu berri du Iruñan. Nafarroko Jauregian 2. lehendakariorde eta memoria eta bizikidetzako kanpo ekintza eta euskerako kontseilaria Ana Ollo buru dela. Kanpoan dauden Nafar herritarrekiko harremanen arloko kidea anitzeko konsulta organo horren eraketan, kanpoan dauden Nafar etxeak ordezkatzen dituzten kidez gain, kanpo ekintzako zuzendari nagusia, Sergio Pérez kontseiluko presidente orde gisa, kanpoko herritarrekin zerikusia duten eskumenak dituzten Nafarroko gobernuko hainbat departamentuko kideak, Nafarroko parlamentuko ordezkariak eta Nafarroko udal eta kontzejoen federazioko ordezkariak izan dira.
Oilo lehendakari ordeak azaldu duenez, konstituzio hau mugarri garrantzitsua da departamentoren kanpo ekintzako zuzendaritza nagusiaren next estrategiaren ildo nagusietako baten barruan kokatzen baita. Atzerrian bizi diren nafarren komunitatearekin harreman arina eta zuzena izatea bilatzen baitu, eta nahi izanez gero, haien itzulera erraistea. Ana Oilok adierazi du kanpoan dauden nafar herritarren legetik datorren akordio batetik haratago nafarroien zeregina nabarmendu eta ikusarazi nahi dut, elkarten bidez eta beren hiri eta eskualdetatik egunero berresten baituten Nafarroarekin duten konpromisoa eta hortan modu erabakigarrian laguntzen baituten. Nafarroko komunitate horiek amaitu du esanez Oilok, enbaxadore gisa dihardute berez Nafarroko Foru Komunitatearen kanpo proiekziorako eta haren nortasun ezaugarriak zabaltzeko. Nafar herritartasun horren lotura aktibo bihurtu behar da Nafarroko ondasun komunarentzat. Mikel Irujo Industria eta Enpresen Transizio Ekologiko eta Digitalerako Kontseilaria berako zalain industrialdean dagoen Martiko enpresaren instalazioetan izan da. Konpainiak departamentoaren 200.000 eurotik gorako laguntza jaso ditu eta ahate eta arrainketuaren ekoizpenean liderra da. Bizitan kontseilaria fabrikan zehar ibili da eta Joseba Martikorena zuzendari nagusiaren eskutik Martikoren historia eta bilakaera ezagutu ditu. 1986an sortu zenetik, eta nekazaritzako elikagaien sektorean kalitatearekin, iraunkortasunarekin eta berrikuntzarekin duen konpromiso sendoa nabarmendu du, erreferente bat baita. Martiko taldeak berrikuntzaren eta zirkulartasunaren aldeko apustua egin du zutabe estrategiko gisa. 2007tik Nafarroan etxalde propioa garatuz eta elikagaien trazabilitatean erreferente gisa sendotuz. Nafar Gobernuko Kontseilariak gertutik ezagutu ahal izan ditu ekoizpen prozesu eta konpainia bultzatutako ekimenak, elikadura osasungarri eta iraunkorraren helburuarekin bat datozenak. Bisitariaren bukaeran, Mikel Irujo Kontseilariak Martiko bezalako enpresek Nafarroko nekazaritzako elikagaien sektorearen eraldaketa digital eta iraunkorrean duen funtsesko papera nabarmendu du eta erakundeak tokiko industriaren berrikuntzari eta lehiakortasunari emandako babesa azpimarratu ditu. Martiko 1986an sortua, ahate eta arrainketuaren ekoizpenean espezializatutako Nafar enpresa familiarra da, bigarren belaunaldia. Nafarroan 3 ekoizpen zentro ditu eta nazioartekotze estrategi bat garatu du. Mexiko, Japonia, Txile eta Katar bezalako merkatuetan egoteko aukera ematen diona. Landa Garapeneko eta Ingurumeneko Kontseilaria Jose Maria Ayerdi Mendabian izan da larun batean Nafarroko Patxarana adierazpen geografikoak antolatutako basaranaren loratze jaiaren 4. edizioan. Edizio hontan 3 pertsona erretiraturen ibilbide profesionala aitortu du, edari horren sustapenarekin lotura handia dutenak. Reino Gourmet izendapenean Intia enpresa publikoaren bermearekin Nafarroko Patxaran sektoreak basaranaren loratzea baliatu du, ostirala eta larunbata bitartean Mendabian jarduera programa bat antolatzeko. Ayerdi kontseilariarekin batera Mendabiako alkatea Mari Jose Berano eta Patxarana Nafarroko lehendakaria Adrian Zubia izan dira loratze festan. Zorionak Ignaziori Itziarri eta Dariori hainbeste sustraitutako produktu bati eskaini dion dedikazioagatik lehenik eta behin produktu hori lantzeko eta ez bakarrik basoko fruituak biltzean konformatzeko eta gero hori adierazteko esan die Ayerdi kontseilariak bertaratutako personei bere hitzaldian. Nafarroko Patxarana edari bat baino zerbait gehiago da, azpimarratu du kontseilariak, gure lurraren eta zuhaixka hori landatzen ikasi zuten gure nekazarien kemenaren nortasun ezaugarria da. Europan espezia arantzatsu hori menderatzea lortu zen leku bakarra baita. Hurrengo ekomerkatua datorren apirilaren 8 izango da Iruñan. Nafarroko elikagai ekologikoen merkatua Iruñeko autobus geltoki zaharrean izango da, eta Nafarroko 14 ekoizlek parte hartuko dute elikagai ekologiko anitzekin. Nafarroko sasoiko elikagaiak ere presentzia handia dute hilabete hontan. Kibisatek Dona Marian eta Donesteben hazitako kibiekin etorriko da.
Larun bat ontako ekomerkatuan Nafarroko sasoiko elikagaien balio emanez hasiko da. Kasu hontan, neguko barazkiak dastatuko dira eta Dona Mariako kibiak. Barazkiez gain kibiek Nafarroko izar sasoiko elikagaia dira. Kibisaten kibi ekologikoak landatzen dituzte Nafarroko Pirinio Atlantikoan 2008tik. Sasoiko produktu osasungarri eta jasangarrien ekomerkatu izanen da hilero parte hartzen duten Nafarroko elikagai ekologiko ugariez gain, Artzibarko ogia eta pastak, olioa, gazta eta lekaleak Lizarraldean, Kaparrosoko sasoiko barazkiak, Imoz bailarako arrautzak eta huntz gazta, Arbeiza eta izurtzuko eztia, Falzesko olioa eta almendrak, Baztango gazta urdina, Goñi bailarako lekaleak eta patatak eta Oskozeko sagartzukoa. Gainera, eguerdiko 12 Tina Asensio baratza kafea elikadura osasuntsu eta orekatuari buruzko hitzaldia emanen du modu erraz eta eraginkorrean gauzatzeko gako nagusiak azalduko dira. Hitzaldian puntu guzti hauei buruz hitz egingo da eta amaieran galderak eta erantzunak egiteko tarteare zabalduko da. Baztango osasun plataformak elkartaratzea eginen du bihar asteazkena. Hilabeteko lehen asteazkenetan elkartaratzeak deitzen jarraitzen du Baztango osasun plataformak eta apirilean ere leku eta ordu berean elkartuko dira. Hilaren 2an, arratsaldeko 6 Elizondoko osasun etxearen aurrean. Martxoan egindako hitzorduan berri txarrak ekarri zituzten izan ere, Nafarroko 73 plazetatik 46 bakarrik bete dira oposizio bidez, eta Elizondori dagozkion 2 hutsik geratu dira, beraz, 2 mediku eta pediatra postu erdia falta dira oraindik betetzeko. Eta aferak luze joko du ez baita epe motzeko konponbiderik.